Ba, ekin nahiko bukaera ematen diogu zehari, lagunekin kantaia meta garren edizio honi, bueno, bukaera ez, bera, kantei o kantaldi edo zea hori izan. Gaurko hain godeu, bizat izan egin godeu. Batean jendeak kantatuko du, abiskideak abiskidean eta, hemen salaren erdiak kantatuko du, eta eta bueno, eta batzuk gaur baudenak eserita entzun, eta gero ilionea, eta kantatu, eta hala zen. Horitu izta egun amaita garen edizia nola zan egitea gauza bezia. Horitero kantatu du itziarrek norbaitekin, ba, kantari egin batekin, zenkoa gartxotekin, lehenago laduitekin, Francis Bidart eta Jesumai Lopetegi, eta Jesumai Lopetegi, oain dara gutxi grabatu du bertso urizea bat, eta diska bat, oain dara dirurte, hori bat zerbait, zenaiten jaba dut dina. Eta haute pentsatu denun zerbait berezia egitea, eta orduan esan genuen, bueno, eta zergatik anez hemen izan zen dira, posi jotzea, eta baino, ez dakit, lagunak gambara batean juntatzen dira bezala, eta bit kantatzen duten abesti bat, izan zago planotan, eta kostatu esan pixka bat jendea konbentzitzea, eta bat hori, baina jendea animatu bat, eta zein sasti talde badaude, aietoko bat, eskerrak bereziak eman bat zaizkide, ba, amaratik eta antiguatik etorri diren lagune. Bueno, idea sartzen ibilita gero, bueno, bizatitan, orduan hori izan dugu bezala, denengoa jendeak, eta gero bigarrenean itziarrak, bueno, berak esango du, gero zer egingo du, ez eta horre hartuko. Egingo dugu eten atitxo bat, lehenengo eta bigarren zatian artean, bueno, bez, biga osetarako bat, zean, datorren ostiralean, bukatuko dugu kantor tirarekin eta kantor fariarekin, eta bueno, badau desarrea guen ditan kantor fariako, orduan nahi duenak, bitarte hortan, zera, ba, erosi ditzarean eban badu, etxartela. Eta gero bestalde bat egin, itziari biliko da hemen gurekin, eta bueno, zuko dugu bosen dutxo, zuko dugu pixka bat, bere bigarren zartian, ba, konzentrazio pixka bat, eta pixka tibili bila oso egitar gau dut. Bueno, ba, sin maz, hasi da emango dugu, barbari, bai, sin maz, bai, gauza pare bat, ni ibili, oza, ibili nintzen hor saltzen asuntua, jendea pixka duzkur, pixka tola atzera botata hasi eran da horra, eta bueno, eta zu, eta bueno, pues bukaeran honea etorriko izan da. Gaur txaldean ere bai, bati apaltzen geratu gozera, eta bai, baina zu kantatzen honi bat zuta. Gainera, lehenen kantatuko eta besti bat nik orain, eta gero beste bat, itxasorekin. Bia bestiak, dira, erregaloak dira. Erregaloak esan nahi dut, ba, itxasorena bidea dizten, mail bat abesti batekin, ni banu bat dizkatzean, baina askotan ba, ez dugu entzun.